Gizonari mezu bat iritsi zitzaion, bere lagunarena. Neska beste batekin ikusi zuela zioen. Gizonak emakumea joaz, moratoiak egin zizkion. Bizilagunak entzutean, gizonari deitu zion. Gizonak esan zion lasai egoteko, ez zela ezer larria. Bizilagunak berriro entzun zuen, eta oraingoan poliziari deitu zion. 15 minututan polizia bertan agertu zen, eta mutila atxilotu zuen.